Kaixo guztiei, gaur, neurona sare batek nola funtzionatzen duen aztertuko dugu, ChatGPT eta beste sistema adimenduen oinarria. Adimen artifiziala, makinak, giza prozesu kognitiboak imitatzeko duten gaitasuna da. Hala nola, ikastea eta arrazoitzea. Inoiz galdetu aldiazu zure burari nola ikastezakeen adimen artifizial batek adibideetatik eta ondoren nola sorditzaken galdera edo arazo baten aurrean erantzun zuzenak? Az gaitezen egin begiratutako irakaskuntzarekin. Prozesu hau 3 etapatan banatzen da. Lehenik, datuen sarrera, non datuak biltzen ditugun. Ondoren, kutxa biltzean prozesamendua. Honetan, sistema ikasitako patroien bidez, datuak transformatzen ditu. Eta azkenik, iragarpenaren irtera. Hau da, erantzun bat sortzen da. Ikasketa mota honetan, sistema entrenatzen dugu, sarrerako datu eta erantzun zuzenarekin. Adibidez, etxebizitza bata enpresia iragartzeko, zenbat datu erabiltzen dira, tamaina, kokapena, gela kopurua eta bar. Eta sistemari etxebizitzaren benetako prezioa ematen diogu. Orain, sakon dezagun entrenamendu prozesuan. Hau baita, sistemaren funtzionamendua ulertzeko funtsezko etapa. Entrenamendua etiketatutako adibide multzo handi bat sisteman sartzen dugunean hasten da. Adibide bakoitzak sarrerako datuak eta erantzunak ditu. Sarrerari espero den emaitza zein den esanez. Zenbat eta adibide gehiago eta kalitatea hobeagokoak izan, orduan eta zehaztasun handiagoz ikasiko du sareak. Prozesu hau ulertzeko imagina ezazu bidimentsioko grafiko bat. Grafikoko puntu bakoitzak etxebizitza bat irudikatzen du. Erregresio linealak hasierako datuekin soluzio bat aurre esateko aukera ematen dugu. Tamaina kontuan hartuta, prezioa aurre esan dezakegu. Izan ere, mundu errealean etxebizitza baten prezioa aldagai askoren araberako da. Antzinatasuna, logela kopurua, bainugelak eta bar. Horregatik, etxebizitza bakoitzari ezagorri guzti horiek dimentsioanitzeko espazio batean biltzen dituen vektore gisa irudikatzen da. Goazen orain neurona artifizialera. Neurona bakoitzak sarrerako vektore bat jasotzen du, eta erregresio linealaren antzeko eraketa bat egiten du. Pisuek, V-bikoitza batekin adierazita, garrantziaren kontrolatzaile gisa jokatzen dute, vektorearen osagai bakoitzaren garrantzia zehaztuz. Adibidez, etxebizitza baten prezioan metroak garrantzitsuak izan daitezke kokapena baino, eta hori pisuetan islatuko da. Alborapenak, B batekin adierazita, doikuntza gehigarri gisa funtzionatzen du, irtera aldatzea albidetuz, sarrerak 0 direnean ere. Entrenamenduaren helburua balio hauek optimizatzea da. Batuketa honen ondoren, aktibazio funtzio bat aplikatzen da, ez linealtasuna sartzeko. Datuen arteko erlazio konplexuak hautematea albidetuz. Neurona ugari geruzetan konbiratuz. Orain, nola daki sareak bere lana ondo egiten ari ote den. Hor, gradientaren beherakada eta errorearen atzera edapenaren algoritmoak sortzen dira jokoan. Sareak irteera bat sortzen duenean, erantzun zuzenarekin alderatzen da. Adibidez, etxebizitza baten benetako prezioa, edo irudi baten deskribapen egokia. Aurre esaten duenaren eta izan beharko lukeenaren aldeko aldea, galera funtzio baten bidez neurtzen da, eta honek, errore tasa kuantifikatzen du, pisu eta alborapenen balioen arabera. Galera funtzionek erakusten du nola aldatzen den errorea parametroak aldatzean, eta dimentsio handiko espazio batean definitzen da, non dimentsio bakoitza parametro horietako bati dagokion. Kontuan izan, ez dakigula aldez aurretik zein diren errorea minimizatzen duten pisu eta alborapenen balio optimoak. Atzera edapenaren bidez, errorea atzerantz bidaltzen da sarean zehar. Sistemaren atal bakoitza berri ikusten da errorea no sartzen den ikusteko, eta parametroak deitzen dira errorea murrizten den norabidean. Muino batean bera egitea bezalakoa da, punturi baxuenaren bila. Prozesu honetan, sarrerako geruza guztien parametroak aldatzen dira, eta milaka iterazio egiten dira sarrea optimizatu arte. Amaieran, sareak errore tasa minimoa du eta iragarpen zehatzak egiten ikasi du. Goazen orain aurresan edo inferentzia prozesura. Entrenamendu amaitu eta parametroa finkatuta daudenean, sarea iragarpenak egiteko prestako, doikuntza gehiagorik egin gabe. ChatGPT bezalako ereduetan, transformer arkitektura erabiltzen da arreta mekanismoarekin. Mekanismo honek, sareari sekuentzia bateko hitz guztien arteko erlazioak modu dinamikoan ebaluatzeko aukera ematen dio, testu ingururako garrantzitsuenak identifikatuz eta haien arteko konexioak ulertuz. Neurona bakoitzak operazio simple bat egiten duen arren, batera integratzen dira funtzio konplexu bat osatzeko. Hori, erregresio lineal handi bat dela pentsa dezakegu, dimentsio askotako espazio batean. Azken funtzio horri esker aurre esan daiteke aurrengo hitza. Sareak, hiztegiko hitz bakoitzari probabilitate bat esleitzen dio, aurreko hitzen testuinguruaren arabera, eta sekuentziari modu koherentean jarraitzeko probabilitate handiena duena aukeratzen du. Prozesu hori errepikatu egiten da sortzen den hitz bakoitzarako. Gainera, sareak etengabe eguneratzen du testuinguruaren interpretazioa. Hitz berri bakoitza sekuentzia osoan harmoniaz integratzen dela ziurtatuz. Argiago geratu alzaizu orain nola ikasten eta iragartzen duen neurona sare batek? Espero dut ibilbide honek ikasketa automatikaren mundu interesgarria hobeto ulertzen lagundu izana. Eskerrik asko ikustagatik eta aurren arte.